Zion pasatzen ari garen. Nire emak mezu bat bidali dit esanez etxera bueltatu behar dudala. Baina denbora gehiago geratu, horrela biak elkarrekin botatuko gara. Baina nahi baduzu atera nirekin eta nire amari deituko diogu. Bale, aterako gara. Kaixo Daniela, oso ondo pasatzen ari gara, mesedez utzi denbora gehiago Mariari. Bai ama, mesedez. Ez, oso berandu da, denbora gehiago uzten badizu eta arriskutsu izan daiteke etxera bueltatzerako garaian. Etorri eta kontu zigili. Agur. Ezin dute zer ikusi begiak ez dale. Ezin dute zer ikusi lurrin zaudene. Ostras, lehen amak esan dit aurreskutsua izan daitekela. Agian azkarrago joan beharko nuke sustorik ez izateko. Uste dut neska horri beldurra eragiten ari natzaiola. Eskailerak bukatzen direnean kontrako norabidea hartuko dut eta horrela ez du denbora gehiago gaizki pasako. Orain da nire momentua, bestalderantz egingo dut, bera gehiago ez beldurtzeko. Maria, hemen dago. Ama! Mutila joan da, baina beldur handia sentitu dut. Ulertzen dut, baina batzutan, mutilek ez dute zergatik zerbait egin behar. Egia da. Bueno, goazen kotxea. Eskerrik asko, ama!